Oso argia da, ondo ez hori, azken finean, mediku baten bitartez, edo behintzat hori, osasun sistemaren bitartez, konpondu nahi izatea, ez? Eta hori enmarkatu daiteke medikalizazioa ditzen dugun prozesu batean, ez? Dela ulertzea, gure eguneroko bizitzako hainbat arazo edo giza errealitateko hainbat afera, modu kliniko batean konpondu behar direla. Orduan, gaur egun, bizitzan esango genduken normalena dien emozio, esango dut deseroso, ez daude emozio onak eta txarrak. Hori da guk sortu dugun kalifikatibo bat. Guretza daude erosoak dienak eta deserosoak dienak. Orduan, gaur egun deseroso guzti horiek, ez? Medikatzeko ohitura handia egin dugu. Zergatik? Anestesiatu nahi ditugu. Oso deserosoak dira gizartarentzat eta kultura guztiarentzat. Esan daiteke medikalizazio prozesu hortan, azkenengo fasean normalean, datorrela diagnostiko batekin eta preskripzio mediko batekin, ez? Da, gainera preskripzioak oso ondo gorpuzten duela, osasun sistemak izan dezaken funtzioa dela, igual egiturazkoak edo testuinguruaren menpeko diren arazoak, modu individualean artatzea, ez? Gaur egun osasun sistemak ez ditu errekurtso nahikoa, dauden erabe guztiak eta dituzten arazo guztiei aurre egiteko. Zeren eta esan dugun bezala, psikoterapia izango litzateke modurik egokiena, ez? Hainbat gaixotasuni aurre egiteko eta ratioak oso handiak dira eta osasun sistemak ez ditu errekurtsoak psikoterapia emateko gazte guztiei. Horregatik, farmakoterapiara jotzen da gehiago. Eta pilula hortan bada oso erantzun azkarra, erresa, pertsonalizatu bat, azkenean ere neutralizatzen duela, benetan sufrimendu domin hori guztia sortu izan duen faktore egiturazko hori beste bide batetik ulertzeko.